Turismoaren alorrean, urola erdiak dituen baliabide naturalak eta ondarea kontuan hartuta, eskaintza turistiko indartsua egituratzea klabetzat jo da prozesuan. Horretarako turismoko plan estrategiko bat garatu eta zehaztea aurre ikusi delari. Lehenengo pausoa, Iraurgi Berritzen Garapen Agentziako beste eremu batzuetan bezalaxe, turismo gunea sortzea izango da. Hori izango da, ekintza guztien garapenerako iturburua, eta bertatik jarriko dira eskaintza egituratuko duen plana egiteko oinarriak eta une oro euskararen presentzia bermatuta egoteko neurriak. Bestalde, industria eta turismo eragileen arteko lankietza aukera posibleak jorratuko dira. Tokiko ekonomiari dagokionez, egun gero eta gehiago dira errelebo faltagatik aurrera egiteko zailtasunak dituzten merkataritza establezimentuak, eraikuntza gremioak edota lehen sektoreko ustiategiak. Gainera, kontsumitzaileen erosketa ohituretan eman den aldaketa gaineratzen badugu, tokiko merkataritza eskaintza murriztea eta enplegu galera dira emaitza. Egoera horri aurre egiteko plan estrategikoan ekintza desberdinak jaso dira, merkataritza eta ostalaritzari dagokionez digitalizaziorako urratsak ematen jarraitu eta sektorearen profesionalizatze ikuspegitik prestakuntza eskaintza hobetzearen beharra jaso da planean. Ekintzailetza alorrean, ekintzailetza kultura bera sustatu eta ikusgarria egin nahi da. Errentagarriak diren eskualdatze prozesuak laguntzea, ekintzailetza teknologikoa sustatzeko aukerak aztertzea, eta ekintzailetza sustatzeko espazio berriak sortzea esplizitatu diren beharren artean.